Baidoia naiz, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, eta bueno, ba, Arrakala proiektuan topatu proiektu komunikatiboarekin batera, ba, Euskal Herriko Bilgune Feministak parte hartu du proiektu hau garatzen edo. Bueno, ni Lore naiz, Medeaketik nator, Medeak da Madonostiko kolektibo feminista edo transfeminista bat. Eta bueno, guk parte hartu dugu Arrakala proiektuan, bai Txurruz eta biok elkarrizketatuak izan gelako, eta adibidez, bueno, Gaitarinek ere testu bat idatzi du, eta bueno, gero ba, Arrakala proiektuan Lazabaladan eta jarraitzeko intentzioetan, ez, ba, gure hor Arrakala horretan, gaude Arrakala horren partea. Gu hasi ginenean gaia lantzen, hasi ginen biratzen bueno, historian zehar nola landu den gaia, eta konturatu ginen ba, Euskal Herrian etzegola inolako baliabiderik edo soporterik gai hori lantzeko. Liburuak eta bazeuden egin genezaken hetero arauaren inguruko definizio akademiko bat edo teorikoago bat, baina guk nahi genuna zen hetero araua gure bizitzetan nola zeharkatzen zen bisibilizatu, ez? Eta jendeak zerbait hetero araua aztertzen zuenan edo hortaz pentsatzen hasten zenean identifikatu eta sentituko zuen zerbait eskaintzea. Eta hor dune pentsatu genuen, ba, teoria handirik, bueno, teoria handietatik aparte edo horietatik jendearen bizipenetan oinarritzea. Arrakala azkenean pasaren urteko ekainean aurkeztu zen eta bueno, ba, herri eta txoko desberdinetan egin dira aurkezpenak eta tailerrak eta bueno, agerraldi desberdinak egin ditu Arrakalak eta bueno, ba, Arrakaleran horrelako gai sozialak lantzeko aukera hau ere bueno, ba, oso interesgarria iruditzen zaigu, beste plaza bat gehiago da eta igual aukera egon daiteke ba, normalean gerturatzen ez den jende, beste jende mota bat ere gerturatzeko. Eta oso aberasgarria. Guk nik uste bazterretako politikan aldarria egiten dugula eta bazter horien aldarrikatze edo bisibilizatzearena, baina nik uste oso garrantzitsua da azpimarratzea, ez dela bazter horiek bere leku horretan mantentzearena, baizik eta erdigune hori asaltatzearena, ez? Eta modu horretan erdigune hori errealitate bakar bezala izendatzen denean eraldatzea. Beraz, nik uste dut ba, askotan beste ere muoietan bueno, itura gehiago da duenak eta igual getoarekin gehiago ez, lotzen dian horietan egotea baino guk badakagulare interes hori, ez, iristeko ba, beste leku batzutara eta erdigune horretan sartzeko ere, bai, ez, moduren batean.